Busturia, oinez eta herriminez. Busturian gagoz, Urdaibai itxasadarraren ertzean. Leku amesgarririk inon izatekotan hementxe, itxasoa, areatzak, padurak, mendia, artadiak eta arestiak, landagune zabalak, danerit daukagu esku-eskura. Busturia, lehenaren itzalez jantzitako herria dugu. Zenbat alegin itxaso zabalak zulatzen, auzoen nortasun sendoa egituratzen, lur lehorra lantzen zein burdingoriaz jauregietarako babesesiak egiten. Benetako ametzen lurralde hau ezagutzeko erarik onena, oinez egitea da. Betiko bide zaharretan zehar, pausuz pausu eta auzoz auzo. Bideok ez dira ibilbide utzak, komunikazio bideak dira. Gure jakintzaren eta gure ondarearen zuhaitz sendoa adartzen dabenak. Busturiarrak alkarregaz zein inguruko herritarrakaz lotzeko bizi arteriak. Herriaren sare soziala ehundu daben ariak. Aspaldiko garaietatik belaunaldi askoren joan etorrien lekuko izan dira. Bertoko eta kanpoko produktuen garraioa erraztu eta etxe ondoko zein urruneko merkatuetara heltzeko herribideak. Oraingo honetan, herritik urten barik, Busturiko auzo nagusiak lotzen dituen ibilbidea egingo dugu. Altamira, San Bartolome, Aspe eta San Cristobal zeharkatu eta barriro abiapuntura itzultzeko. Txango honetan, era askotako ondarea aurkituko dugu. Jauregiak, baserri ederrak, beste garaibateko bizimoduaren aztarnak, ermitak, eleizak, torretxeak, paraje ikusgarriak, erdu geugaz gure herria ezagutzen. Altamira auzoan hasiko dugu gure ibilaldia. Hemen, plazaren erdi-erditik, 17. mendeko Done Mikel Goiengeruaren parrokiako kanpantore zuriak egingo deusku harrera. Bertatik, txirapozu jaurekirantz egingo dugu eta horixe izango da gure lehenengo geldialdia. Jauregia, 18. mendean eraiki eban Manuel Txirapozuk, Mexikon diruak egin eta handik herrira itzuli zanean. Eraikin ederra dugu, neoklasizismo deritxon estilokoa. Garai horretan neoklasizismo garaian zegoen arkitektura. Baina hori bada lehenengo neoklasizismoa orduan barroko izeneko garaitik ere hartu zituen gauza batzuk, ez? Eta nabaritzen dira. Esate baterako hori simetria, balkoiak, rejadunak oso interesgarriak dira. Eta batez ere hori ornazina, Virginiaren ornazina ere, barrokotik datorrela eta goian hori teilatu eta fatxada lotzen duen kurbadun hori da gola, gola ere hori nahiko barrokotik datorrela eta etxe oso dotorea. Orain, Ibarra, Ibartxu Etxebarri eta Ibartxu baserrien artetik igaro eta Altamira eta San Bartolome lotzen dauan bidetik egingo dugu aurrera. Beste garai baten patatea, indabea eta artoa ziran nagusi hemengo solo aberatzetan. Baina gaur egun Landubako lursailak eta larra zabalak ikusiko dugu zinguru osoan. Atxapuntako artadia aurrez aurre daukagula, San Bartolome auzoan ezkerretara joko dugu. Hortxe daukaguz garai eta estilo desbardinetako baserri biren eredu erakusgarriak. Musategi eta Mendeletxaga. Musategi 15. mendearen amaieran jaso zan. Baserrien lehenengo belaunaldikoa dala esan geinke,
eta garaiaretako aztarna batzuk mantentzen ditu, bai barruan, bai kanpokaldean. Besteak beste, agirian erakusten deuskuz jatorrizko zurezko egiturearen arets tantaiz egindako goitik berako zutabeak. Baina ez dira bakarrak. 2019 urtean egin zen indusketa arkeologiko bat, barrualdean, topatzeko garai hartako aztarnak, lehengo aztarnak. Eta bai, agertu ziren bekosua erdigunean, eta horrek markatzen du sartasuna, eta hor inguruan zutabe zuloak, ustez aurreko etxetxolakoak, ez? Eta bueno, baita mantentzen dira aztarna gutxi batzuk, esate baterako, manparoak, matxinbratuak zeuden manparoak, xiriak, egurrezko xiriak eta abe batzuk, ez? Hemen ere, beste baserri batzuetan ikusten den moduan, erdibanatu zen, erdibanatuta agertzen da, ez? Bi inkilinoak izateko, eta ikusten den bezala, hemengo erdia berriztatu zen, eta bestea mantendu da 19. mende bezala, ez? Eta mantentzen du 19. mendean egin zen balkoia. Eta alde honetan, berriztatu den aldean ez, baina kendu zelako, ez? Kendu egin zelako. Musategiren atzekaldean, 16. mendearen hasierako Mendeletxaga baserria topoko dugu. Agiri zaharretan datorrenez, Casa de Kali Kanto deritzen horreitarikoa da, horma etxe ederra. Naizta gaur egun, harririk onenak aurreko hormaren bekaldean baino mantendu ez. Atzean dugu Mendiritxaga izeneko baserria, oso baserri handia, potentea, ez? Juan de Mendiritxagak eraikita, 16. mendearen lehenengo hamarkadetan, ez? Berriztatuta dago, baina oraindik mantentzen da beko solairuko aparejo gotikoa, gotiko renazentista, nahiko harri potenteak ikusten dira, baita leiotila puntaduna, garai hartakoa, eta ikusten dira batez ere hori fatxada nagusian bi espoloi zintxilikatuak. 20. mendearen hasieran, udalaren higienizazio planak bultzatuta, alboko hormetan, etxearen alde bietan, komunak egin ziran. Gaur egun, inguru honetan mahastiak dira nagusi. Izan be, bertandako amunategi txakolindegia. Baina orain hamarkada batzuk, lur arlo guztiak estimadu egozan, eta etxerako generoa batzeko erabiltzen ziran. Lehen hortuak zirenak eta danetarik egoten ziren, bakizu, artoak eta animalientzako edo jentintzako ere. Eta da badauz argazki batzuk, garia ikusten dana, hemen gure etxien aurrien eitzen zana eta horre pilatu eitzen gendun, zerriegaz ebaitzen zan, goratzen az, eta pilatu eta haulan, baina gero asko ikusi dugu bedarrak eta artoak, eta gehienetan solo batzuk dedikatzen ziren patatara, gero erremolatxa ganaduntzako, eta gero danetarik hemen etxeen ondoan egoten ziren, udaran badakizu, piperrak eta bainak eta horrelako betiko gauzak. Alan dabe, txakolina egitea, ez da gaurko kontua. Eta Busturian bertan, 100 baserri baino gehiagotan egiten zala jasota dago agirietan. Eta gero, batzen zan, karroak altutan egoten zan, eta karrutan, batzen otzara batzutan, eta ekarten zan bodegara. Guk egun gendun horre etxinatzen, gaur egun dauen lekuan, bodegi. Eta hor, goratzena, zelan botaten zan, barrika erdi baten antxe, eta zapaldu itzen zan. Eta handik ataten zan, jarra batzukaz eta sartzeko gero barrikatan, beste barrikak goten ziren, egurrezkoak, ez da? Egurrezkoak, dana egurrezkoak, bai.
eta, bueno, han hasten zan, esaten zuten irikitzen fermentazioa egiten, eta urteten zan hori bitze ganetik, eta denpora apurbet pasatan gure etxien barrikatik ataten zan botellatara, eta botellak egoten zan gordeta. Mahatza jarteko, batez be etxaurreak eta bigarren mailako bide bazterrak erabiltzen ziran. Horregaitik ikusten dugu zan horremen mahatzondoi eusteko zutarri bereziak, 18. mendearen erdialderako agirietan agertzen diranak. Eta orduen naiz eta baztertuta egon, eitzen zan txakoline. Eta hori egitekotan, eitzen zan eskatu ayuntamentoari permisoa eta kaminoaren kolindantekoari moten txoen permisoa altzateko horma batzuk eta horren horman ganien alako pilastroiek deitzen zirenak eta haren ganien masparrak egiteko. Eta hau hemen eta beste leku batzutan bai, hori egiten zen, baina Busturin oso importante izan zen. Amunategitik bera urteten dau, holango mahatzparradun bideak, seguruenik herrian ondoen mantentzen danetariko bat da berau. Entzun daigun bide honen inguruan dinoskuena. Eta honen ezaugarri bat da, altura desberdinetan egiten zala bidea, ez da? Bai. Hasieran dokumentazioan agertzen dira 2 metro gehiagiz jota zutela, bagurdi batentzako, besterik ez, eta bazegoen ertxe bat oinezkoentzako. Eta bidetako bi hartzetan baziren olako euskarriak, normalean hasierakoak segurazki egurrezkoak ziren, edo monolitikoak, baina gehien bat egurrezkoak, eta gainean alde batetik bestera jartzen ziren largeroak, mahaztiak sostentatzeko eta kiribiltzeko. Hemendik aurrera, auzoko sarrerara bueltau eta San Bartolome Baselizaren aurretik asperantza egingo dugu. Erdigunera heldu baino lehenago, ezkerretarantz doan bidetik, Aingeru bideko aresti ondotik pasauko gara. Errege bideak ziren bide nagusiak, garai hartan. Batez ere 16, 17, 18 mendeetan zehar, eta Busturia zeharkatzen zuen bide nagusia errege bidea zen. Eta, nahiko aldatuta dago gaur egun, baina hemetik justo azpen gaude, eta atzean dugu eliza, parrokia nagusia. Dokumentazioan 11. mendean aipatuta dago, eta seguruenik hemetik pasa beharko zen bide nagusia Erdi Arotik 20. mendera arte. Errepide honein ardurea, Aldundiarena edo Bizkaiko jauntxoena zan. Izan be bideok zainduta egotea ezinbestekoa zan garraiorako erabili ahal izateko. Hemendik eroaten eben barrukaldera kostaldeko arraina, eta handik Bermeoko portura artilea eta ardaua ekarri. Bide nagusi ez gainera, beste batzuk be baego zan. Baserri eta auzoarteko bide estuak, sordan bideak eta eleizbideak deritzenak. Horrein ardurea auzotarrena izaten zan, eta urteko sasoi jakin batzuetan bidegintzea egin behar izaten eben auzolanean. Halan da bai, hemenek egitenak estratzak, herribidiek orduen, eta estratzan mantentziero, esan, etxe bakoitzetik, jute zan alagorien, alagorien, kobreu bari, alagorien esaten zen, eta holantxe mantentzezien bidiek. Hori izaten zen, obligazio bat, bizen mina bakoitzak. Baserri guztiko jentie deitzen zen, baina nik gogoratzen azelan etorrentzen gure haitxek esan da, gube parte hartun bigule, eta nera nahi egaz, nik zenbat urte, igual 10 urte gaz edo. Botellero moduen ibiltzen etzen, agintzen dostien, juteko maiketako itxekotan eta ardau ebil eta ogiz ebil eta horrelakoak. Baina jente guztizik, baserri guztiko jentik etorten zen laguntzen. Eta, auzolana egiten. Laster baten, Azpeko plazara helduko gara.
Hauxe da herriko gunerik garrantzitsuenetako bat. Berton dagoz udaletxea, liburutegia eta Andra Mari Eliza. Hortik eskumaldera doan enkatxoz egindako bidetik, Kurtzioren ondotik aurrera egingo dugu errepidearen bestaldera igaro arte. Bulukua jauregiaren albotik, San Kristobalerantz joko dugu, Madariaga Torretxean geldialdia eginda. Koetxea Urdaibai. Koetxea Urdaibai da koetxea Eusko Jaurlaritzaren koetxea sarearen parte bat, kasu honetan Urdaibaiko zentroa, eta da, bere garaian Madariaga Dorretxea zen edifizioa, barruan bihurtu da ingurumen hezkuntza zentro bat, eta gure helburua da apur bat jendea, hona datorren jendea bueltatzea etxera, apurtxo bat jasangarriago izaten, edo bentsat saiatzeko aukerak eukitzea. Dorretxea leku jagi-jagian dago, itsasadarraren gane-ganean eta ikuspegi parebakoak dagoz bertatik. Eraikin desbardinak ikusi geinkez, zaharrena, Arrizko Torretxea da, 14. mendearen amaierakoa. Mende batzu beranduago jauregia gehitu jakon, eta azkenik, 1852. urtean, Juan Jose Amunategik herriari egindako oparia izan zen erlojuaren torrea eraiki eban Antonio Goikoetxea arkitektuak. Jarraitu daigun Torretxearen eskerraldetik doan bidezidorretik. Aurrez aurre, Urdaibai itsasadarra dugu, Landazabal Atlantiarraren eredu ezin hobea. Azken hamarkadetan, itsasoak barriro beregandu dau beste garai baten busturiarrek lapurtutako eremua. Lekukoek ondino ondo gogoratzen dabe orduko kontuak. Hemen ikusten dana, esate baterako alderdi biotezero, parte bi. Bata izetezena itxosue, gehi ematen arraine ero itxosoko, karramarruek, txirlak, margolak, da holako gauzak ez. Itxoso garbize edo plaizi gehi ematen, Eta bestie, bebai, itxosurik endunikue, erosturikue. Eta beste goize munetik gora hitzek esatetzakot. Eta hitzetan egotezan orduen produzinu, baserriko produzinua. Zerzan, bartotzak, bedarra, alfafie, sekule bedarra, mota guztiko bedarrak, eta hori, baina ondo zaintzen zen, Eta horre mune, gogoratzen ni umetxu nitxelien, zelan bertoko ibiltzeminak, landak ibiltzeminak, non debilera purtuten jutuman zen, ataten bizi soizek, soipalia artistek izetezin ganera, zein bloke bat izetilez, eta eruten bien, emitzen beran lekuen, eta urren gora arte. Aztak, horre, irro eta bizen, honek hitzek, honek goizek, ezien esan horrenbeste esplotaten, horrenbeste gariz eta solo, harto eta bar, esan erabiltzen, baserriz orduen asko batu zen, fabrika hasi martxan eta jentik fabriketan diru garbitxo gero beste zen errezago bai. Eta, nik historizek itxigora bera hori dela notameku, Aurrera eginda, San Kristobal auzogunera helduko gara. Ermitearen ondotxutik jarraituko dugu gure ibilbidea mape errekari segika, harik eta barriro Altamirara heldu arte. Auzoz auzo ikusi dugun moduan, era askotako bideak dagoz Busturian. Lehenagoko estarta, bidezidor eta gurdi bideak gaur egun auzobide edo errepide dira. Modu erosoan oinez zein ibilgailu ibilteko aukera emoten deuskuenak. Ezinbestekoa dugu betiko bide zaharrak barriztatzea eta zaintzea. Aurrerantzean be,
herriaren historia aberatzaren eta etorkizun oparoaren arteko zubi izaten jarraitu dagien.